Kaixo, atxaldeon, gaur hemen Durangaldeko EH Bilduko ordezkari ezberdinak elkartu gea eskualdean daukagun osasun zerbitzuen inguruko kezka adierazteko eta osasun sailari zerbitzu duin eta iraunkorragoak eskatzeko. Guztio bagatoz, lehen arreta jokatzen du paper garrantzitsuaz, baina praktikan osasun etxeetan murrizketak edo mediku eta erizain kontsultak izten ari dira. Eta horrek herritarrei gero eta urrunago jartzen die osasun sistemarako sarbidea. Hau dela eta herritarrok ondoko herrietara mugitu beharrian aurkitzen gea. Lehen arretan gertatzen nahi dana ez da COVID-aren pandemiaren ondorio bat, baizik eta lehendik datorren arazo bada. Gure gizartea, gure eskualdea gero eta zarragoa da eta zartze bilakaera nagusitzen den heinean arreta komunitario baten aldeko apostua egin beharra dago. Horretarako ezinbestekoa da herri mailako sare sendo bat egituratzea, nun lehen arreta erdigunean kokatuko litzateken. Kontrako norantza ikusten dugu gure eskualdien eta kezkatuta gaude. Adibidez, Abadinoko egoera, pediatra jubilatu zen oindala 3 aste edo, eta bera ordezkatzeko ez dau inungo plangintzarik. Osea, aurreko asteko ostegunien erabakitzen dabe urrengo astien baten bat etorriko dan edo ez bere plaza kubritzera, hori, aste betez. Orduen asteka gauz zain aber baten bat etorriko dan edo ez. Eta egoera honek Zaldibarren Berrizen Elorrion eta Atxondon ere eragina dauka, ze osasun eremua 4 pediatratik 3 pediatra izatera pasatzen da. Eta urteak daramatzagu Osakidetzan partetik pediatrian arazo bat dauela, baina ez da hein ezer. Eta Abadinokue ez da adibide bakarra, Atxondon adibidez ginekologia edo emagin zerbitzua hartzeko Matienara etorri bidiez. Eta udan adibidez uste dugu Durangalde guztirako edo emagin bat edo profesional bat egongo dala. Oporretan edo bajak dauzenien be profesionalak ordezkatzeko arazoak dauz. Eta profesionalak eureke be ez dabie jakiten ordezkatuak izango dien edo ez. Beste herri batzuetan be, gure osasun zentroak txiki gelditzen ari dira, irisgarritasun arazoak dauz, eta adibidez Berrizen osasun zentroa lehengo solairu baten dau, ez dau igo gailurik, ez da kamilarik sartzen, Zaldibarren espazio arazoak dauz eta irisgarritasuna be ez dau bermatuta, eta Zornotzan adibidez osasun zentro barri bat eukinda, plakak eta olako gauzak egiten oinino Durangora etorri behar dire. Mainaria eta izurtzako kasuan, iazko martxoan mediku eta erizainan kontsulta itxi zuten urrir arte, eta urritik aurrera hasi zian egun batez arreta ematen, baina arreta hori ezan presentziala, hasiera baten telefonikoa zen, eta medikuak baloratu ostean berak erabakitzezun paziente ikusi ala ez. Horrela ongea aurtengo otsailera arte, eta aurtengo otsailetik gaur egun arte bi egunetan eskaintzen dute zuzeneko arreta Mainarian eta Izurtzan. Gu iruditzen zaigu premiazkoa dela egunerokotasunean herrian bertan lehen arreta hori eskaintzea, eta momentuz ez dute aurre ikusten horrela izango denik. Egoera honek gure profesionalengan eragina dek, ose askotan beraiek diez, euren lankideen oporrak baja kubridu behar dabiezenak, eta horrek zer ekarten dau, eurentzat lankarga garrantzitsu bat. Eta eskualdien deko guzen osasun langileen profesionaltasuna eta dedikazioa goraipatu nahi dugu, ze kriston lan egiten dabe, baina askotan lan ez gainezka dauz eta ez die zeltzen.
pandemiak eragindako egoerari ba murrizketa gehitu jakoz eta gure osasun langileek ba nekatuta dauz. Orduen hori dela eta ba mozioak sartuko dugu eskualdeko herrizetan eta ba puntu batzuk gero herri bakoitzak iguel bere eskaerak egingo dauz, baina puntu orokor batzuk eskatuko dugu. Ba adibidez gure herrietako osasun etxeko zerbitzuak orain arte bezala mantentzea, Eusko Jaurlaritzari lehen arreta indartzea eskatuko dugu, Osakidetzari profesional gabeziari aurre egiteko planifikazioa egin dezala eta lehen arretan egiturazko postuak finkatzea.